elkartu gara. Asteko Arabako plazan, gaurko egunez ezingo gara ibili broman ta txantxan. Egun luzea dugu aurretik, eta jar gaitezen martxan. Lehenik mingainak jarri ditzagun, ta gero gorputzak dantzan. Lehenik mingainak jarri ditzagun, ta gero gorputzak dantzan. Egun onden oi mingainarekin, berotuko degu hanka, gure pareko borobilonek badauka dantzari planta. Bazkalostean ere zuekin, nahiko nuke aurten kanta. Iaz etxea bazkal garaian inbiriz joan nintzanta. Iaz etxera bazkal garaian inbiriz joan nintzanta. Araban kantxa utxik da baina, inguruak daude lepo. Aukera ederra duzue hemen, 2 puntu saskiratzeko. Zer dela eta Araba jarri, ibilbidea azteko. Aukera ona izan gomenda, patata esnarazteko. Aukera ona izan gomenda, patata esnarazteko. Patata esna jarri dezagun, baitago erdilo nagi. Dantzatzen eta kantuan luze beharko garen ez ari. Zergatik hasi den Arabatik, galdera entzun dut adi. Asteko aukera eman behar zaio, 7. alabari. Asteko aukera eman behar zaio, 7. alabari. Eta asteko justu hain zuzen, Araba dute hautatu, guk abestuta dantzaraztea, degu aserako tratu. Saskibaloian puntu bakoitza, bitan behar da kontatu. Kantzai kantatu diogu ta orain, hobe kantari dantzatu. Kantzari kantatu diogu ta orain, hobe kantari dantzatu. Ikusten ditut batzuk jadanik, prest kantatzeko alertan. Beste batzuek oinei bueltaka, plaza ederronen bueltan. Hemen 3 oinak buruan, jardungo dugu plazetan. Zuek prestatu zaitezte eta burua jarri oinetan.
Zuek prestatu zaitezte eta burua jarri oinetan.
Ez da ezer kantatu behar, ez da? Venga, abesten dugu dano. Hankarekin egiten dugunean, abesten dugu hankarekin, zuarekin, bai. Horrela mikro bari. Aurrera.